Aurre ikusi bezala, 2016 hasierarako autobus geltoki berria izango du Donostiak. Udal batzarrean adostu bezala, Atotxan. Juan Carlos Izagerre Donostiako alkateak eraikuntza lanak astear daudela iragarri du gaur emandako prentsaurrekoan. Azken hilabeteotan 3 alorretan lan egin dutela azaldu du. Batetik, diputazioarekin ingurumen txostena burutu du, eta datorren asterako amaituta egongo da. Eta bestetik, obren esleipenaren koordinazioa daraman enpresarekin bilerak egin dituzte. Adifen baimenik ez dute ordea. Urtarrilean jaso zuen udalak obrak burutzean bete beharreko baldintzen adifen txostena. Eta udalak otsailean baiezkoa eman zion. Baldintza horiek betetzeko prest geundela erantzun genien otsailean, eta egia da gaurko egunean oraindik ez dela sinatu konbenioa posiblea izateko obrekin hastea. Gaur ere, haren erantzunaren zain dagoela gogoratu dio udalak, baina ez du erantzunik jaso. Honen aurrean udaleko alderdi guztiei adif presionatzeko deia luzatu die. Autobus geltokia hiriarentzat proiektu estrategikoa dela baitio. Hemen ni uste azpimarratu beharra duguna da, obrak ezin diala hasi adifek baimena eman arte. Ezin dia orain hasi, ezin zian hasi orain dela hilabete, urtebete edo orain dela 2 urte. Okerrik ezean, maiatzean jarriko dira martxan autobus geltokiaren lanak.